Jesus, hori martxa! Ona? Arratsaldeon, Xemari? Berdin? Ni Mikel, ezagutzen gaituk. Bai, aspalditik gaina, aspalditik. Hijo Xemari, hori plazerra irekin hotia. Ne baita, neire. Hori enbidia ematen zeak. Ninok bailongo, beti izan dunuk. Baina neok pixko patosito. Danak esaten bezala, baldarra. Bueno, venga, hor txutziko dio, baldarra. Hori danak esaten, egia zearteko izate hori, zearteko eta gio haitu, gio ikusi berazak ze bikote tokatzen zaken, bai. Hori importantea la bikoten asuntori, bai. Daneako, bai matrimoniako, bai dantzako danako bikote hona auki berdek. Zenbat urtekin hasi zinen dantzatzen? Ba, ni hasi izan dantzatzen, hoeta 8 urtekin. 28 zalda, heldu xamarra, igual. Gustatzen baden bazazu sekul ez da garaitxarra azteko. Gaztia esan, o heldua esan, o jubilatua esan. Arrazoia, dantzatzeko ez dago adina. Oiga, ez dago. Espainiko txapelduna, Europako txapelduna, munduko txapelduna. Zer gehiago falta zain, ja ezin duk, ja gehiago. Ba, gainera oin ja geldiuta nago, esate bateako, esatik gane txapelketa gutieta bai, baina ja zen ezizidadekin dauzkete ikasleek, onak, neure ikasleek, klasek ematen airianak, orduan ja zen ezizia daukat sufritzeko, nervio hie pasatzeko. Nervio hondiak pasatzen altzen ditu, asko. Suertia berdu, Bai. Zainuke dantzaia, bai, musika ez duzuk akiten. Salsa, batxata, merengue, bai, baina ez dakitu ze kanta izango den. Funkito jakiri gustatzen azkik, bai. Moldatuko ditzan. Bueno, moldatu ez dakit, moldatuko ditzan, baina ez da sekule gustatu. Nik ite ditut dantzamota gehienak, saloko bost latinok, bost estandarrak, eta gio, beste. Eta gehienak gustatzen zaizuna? Bat aukeratzekotan zein? Tangoa. Tangoa. Hau zer da, Jose Mari, horrela? Hori merengue. Beso, ni nuk de merengue. Merengue, bai, ni horrela asko egiten dut, asko moitzen dut. Ez dakit ongi egiten dut, zer motu ikusten dut, Mario. Estiloa entzapai. Gerri ondo hau. Txaketa dana da, oza, txapelketako txaketa dana. Propio ekarri dit. Bai. Bueno, Jose Mari, merengue. Zuk esan duzu merengue, eta nik ustu merengekin ongi moldatuko naizela. Bitu. Vale, a ber nola da. Galean ibiriko baginek bezala. Lehenengo eskerrata, eskubila, ibite. Aldatzen duzu pixu alde batea eta bestaldea. Bai. Alde batea, bestaldea. Bum. Eta gerrilla, gerrillatea. Nahiko erraz, merengekin ongi moldatuko naiz. Musikarekin, bale? Bai. Desafio. Zein mugitzen den hobekina, bale? Praketa ondo jarri. Praketak edo ongi jarri. Petxuatea. Petxuatea. Venga, ba. Gerrilla prest. Venga, ba. Bueno, bana eduzune. Musika. Gata. Venga. Ointoki bertan. Vamos. Biara ujetak izango dit. Bueno. Oen bikotekin. Ikusi dut usoa. A ber, hemen dagoen usoa etorri. Nik ikusi nahi dut, bale? Bale. Zuek dantzatu, eta ni hemen atzean pixkat ikusteko. Uste dut ikasi dudala, egon naiz begira. Bikote hona dau, kuidau, honek asko lagunduko egin, usoa. Orduan nola da, nola hartu behar dut hasieran, horrela. Osongi, horrela hartu. Bale, horrela. Pasatzen bietzak itxi. Bietzak itxi, bale, osongi. Eta gerria moitu. Bai, gerria hortan artista nuni. Musika nahi duzunean. Ona. Vuelta. Iepa. Bat, hiru.